Joseba Ziron naiz eta heldu den urteko hauteskundeetan aurkeztuko naiz Euskal Herria Bilduren zerrendan hautagai bezala. Zergatik aurkeztu dut nire burua horretarako? Ba bueno, iruditzen zaidalako batetik oso momentu garrantzitsua dela, ilusionantea neurri handi batean, eskuineko politika eta eskuineko erregimena nabaritzen da gero eta gehiago ahul dagoela eta zaharkitua dagoela, eta iruditzen zait momentua dela baita ere ba, protagonismoa eta garrantzia emateko jende arruntari eta auzoei eta enfin, jendeari entzun behar zaiola. Horregatik, datorren urteko hortara aurkeztuko naiz. Iruditzen zait gainera bestetik Iruña betidanik izan dela, eta horrela sortu zen erreferente bat bezala izateko gure lurraldean, eta paper hori zeharo ahaztua duela. Horregatik, eta protagonismo eta papera hori berreskuratzeko, erabaki dut datorren urteko hauteskundeetan aurkeztea.